Kaixo, Paula! Animatzen altzara zinemara film bat ikustera? Sentitzen dut, baina beste batean izan beharko du. Gaur ez naiz adina denbora egon nire mutilagunarekin hitz egiten, eta ez badiot kasurik egiten haserretu egiten da. Zer diozu, haserretu egiten dela? Eta ez altzara ausartzen zu nahi duzuna egitera, ala ez esatera? Ez, ezin dut, bera gabe ez naiz ezer, eta nire lagun guztiak berarenak ziren lehenengo, eta bakarrik sentitzen naiz bera alboan ez banago. Honek ezin du horrela jarraitu, lasai, nik lagunduko dizut. Ahizpatasuna. Emakumeen artean elkar lagunduz, entzunez eta ulertuz, beste pertsona etxean bezala sentiaraz dezakegu ez ezagututa ere. Horrela, elkar respetatuz mundu hobea egin dezakegu kolore more zinguratuek. Izan ere, ahizpatasuna, emakumeen arteko elkartasuna eta laguntza sustatzea da. Ahalduntzea! Pertsona batek bere bizitza kontrolatzeko erabakiak hartu ahal izatea, indartsu eta konfiantzaz beterik. Babes kolektiboa! Matxismoaren zapadarren aurrean. Indarkeriaren ekaitzaren aurrean. Sare sozialen bulada, ultraeskuindarren aurrean. Genero erason txingorren aurrean. Eskoletan, kalean, familietan, elkartetan, kiroletan. Elkar laguntzen eta sostengatzen dugu. Babes kolektiboa! Pertsona guztiek eskubide, aukera eta errespetu berdina izatea desberdina izan arren berdintasuna dibertsitatea pertsona guztiak ezberdinak direla onartzea eta horien guztien ideia, gorputza, kultura, sexua eta genero aniztasuna baloratzea. Emakumeen etxea. Emakumeen etxea. Emakumeentzako laguntza. Emakumeentzako laguntza. Eta babesa. Eta babesa. Eskaintzen duen lekua. Eskaintzen duen lekua. Erantzunkidetasuna. Denok, gure, zereginen eta alduren parte hartzea. Elkarrekin lan eginez. Errespetua. Beste pertsona bat ongi tratatzea. Eta bere pentsamenduak, sentimenduak eta aukera kontuan hartzea. Eskubidea! Pertsona guztiek dute zerbait egiteko edo jasotzeko aukera. Beti errespetatua eta bermatua. Izan da beharrena. Feminismoa. Neskek eta mutilek eskubide berdinak izan ditzaten laguntzen duen ideia. Feminismoa! Generoa! Pertsona batek bere burua gizonezko, Emakumezko. edo bestelako identitate batekin identifikatzen den modua da. Eta horri lotutako itxaropen eta rol sozialak baneatzen ditu. Hezkidetza. Pertsona guztiek aukera berdinak izatea ikasteko eta garatzeko generoaren arabera diskriminaziorik gabe. Utzi ditzagun estereotipo tradizionalak eta zarkitutak alde batera. Intersekzionalitatea. Emakumea izateagatik desberdintasun soziala igo egiten da, eta beste hainbat desberdintasunekin gurutzatu egiten da. Honen ondorioz, desberdintasunak areagotzen direla baieztatzen duen ikuspuntu feminista da. Desberdintasun horien artean, arraza, sexualitatea, adina, klase soziala, etnia fisiko eta psikiko eta bar daude. Komunitatea! Zer da komunitatea? Elkarrekin bizi edo harremanak dituzten pertsonen taldea da. Elkar laguntzen dutenak. Eta elkar errespetatzen dutenak. Komunitatea! Kontziliazioa. Lana, ikasketak eta etxeko ardurak ongi orekatzea. Maskulinotasun berriak. Gizonek era askotan sentitzeko eta jokatzeko aukera izatea. Tradizioz, esperoien rol eta portaera jarraitu beharrik gabe izateaz.
onespena, pertsona guztien erabakia, gorputza eta identitatea askatasunez eta prisiorik gabe, errespetuz onartzen. Sexua, pertsona bat jaio denean edo medikuek identifikatzen duten anatomia eta ezaugarri biologikoak, adibidez kromosomak edo genitalak. Sexua ez da beti berdina genero identitatearekin, eta pertsona guztiak errespetatu behar dira, intersex eta trans pertsonak ere bai.